Jaun-andreok, egunon eta ongi etorri Kursal Kongresu jauregira. Zuekin, guztiekin, labazu. Kaixo egunon. Ni etorri naiz pizka bat olan salseoa ematea, así que gonbidatzen zaituztet norbaitek altxatu nahi badau, Badakit bederatziak direla, Maritzun orazoa zeder galantori, Iturrira Bartolo ezin dezu etorri, Iturrian zer dau patxaranbi, disfrutatzeko bani bakarrik. Maritzun orazoa zeder galantori, Iturrira Bartolo ezin dezu etorri, Iturrian zer dau gaur gauean ateragea, gerlariak emakume askeak. Disfrutatzeko dantxalekuan, Ipurdi gozoa jarri dira martxan da. Bultza, bultza, nola da. Gure iraultza, Bartolo zunozea ba, ni epaitzekota. Joan zaitez motel ba, pikutara. Bartolo, soy la reina del pogo Bartolo. Yo decido cuándo y cómo, chocholo. Te saltaste el protocolo y te quedaste solo. Tralalaila, tralalalai, tralalaila, tralalalai, tralalaila, tralalalalai, tralalaila, tralalaila, tralalaila. Kaleak agaua gureak dia, azke izan nahi dugu etxerako bidean, atzera begiratuta berriz tipua. Bartolo, zer ez dezu lertu ba, tralalalalala, ez zaitut bihar, tralalalalala, hemendikat, ospa, ospa Bartolo, ospa, ospa Bartolo. Maritzun orazoa zeder galantori, Iturrira Bartolo ezin dezu etorri, Iturrian zer dau patxaranbi, disfrutatzeko bani bakarrik. Maritzun orazoa zeder galantori, Iturrira Bartolo ezin dezu etorri, Iturrian zer dau serio jarri naz, ez uzuto zer zor, euskal neska gazteak eutxi gogor, holan jantzita eta moskor, askatasunez hemen eta hor, plazan, pasa, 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 gau pasan, txanda pasa, ez nago eroso, zure jolasan. Bartolo, anda tira pa casa. Maritzun orazoa zeder galantori, ezin dezu etorri. Maritzun orazoa zeder galantori, Iturrira Bartolo ezin dezu etorri, Iturrian zer dau patxaranbi, disfrutatzeko bani bakarrik. Maritzun orazoa zeder galantori, Iturrira Bartolo ezin dezu etorri, Iturrian zer dau patxaranbi, disfrutatzeko ni lagunekin. Egunon! Zelan gaude? Badakit goizeko bederatziak direla. Holan, hasi gara potente, bai? Bueno, gauzatxo bat kontatu nahi dizuet, ze nire bizitza guztian, egonaz pentsatzen zer den lana eta zertan lan egin nahi nuen. Ni gazte nintzenean, nire klaseko neska guztiak pelukeras edo artistak. Gizonak berriz futbolistas. Eta ni arkeologa izan nintzen. Baina bizitza buelta pilo ematen ditu. Bai? Eta ikasi nun. Baina behitu non nagoen eta non zaudeten. Bai, eta txosi nuen lorik egin, eta hor bueltaka, eta zer da lana, eta zer kontatuko diet, eta gauzatxo bat idatzi dut, zen idazleanaz, rapa bai, baina alerkia eta rapa bebai, niretzako askatzen ditut buruan dauzkadan gauza guztiak, ze oso azkar bizi gea ez dugu entzuten, pantaila baten atzean gaude denbora guztian, eta ez dugu entzuten, eta niretzako da bizitzako arazo larriena, ez entzutea. Así que, idatzi nuen, eta zuekin partekatu nahi dut. Gafas de señora, baixea. Betaurrekoak. Holan ez, entzun nahi dugu. Bueno, bale, ba.
El trabajo no mira etiquetas. Lanak ez du etiketarik, begiratzen, ez pasaporterik, ez banderarik, ez du jatorriari buruz ulertzen, eta zer den itxerotea ere. Hau da, eraikitzen duten eskuak dira, amets partekatuak, ahaleginak, elkartu egiten dituenak, bananduta dauden bideak, esku desberdinek bidea egiten, batzuk lurrez beteta eta besteak poesiaz beteta. Ogi bide bakoitzak bere argia du, bere borroka, bere arrastoa, bere xarma, hausten du, estereotipoak, talentuak ez du, aurpegia zulertzen aniztasuna indarra da, batasuna, errespetua, mila ahots berdin proiektu berean. Alegina, bai, baina baita harrotasuna. Zure izerdian dago duintasunaren usaina, lana da sormena, indarra eta pazientzia. Utxitek eraikitzen da esperientzia. Langile zaharrak aholkuak ematen. Gazteak berriz indarra sartzen. Kristona, bai. Adin desberdinak, baina helburu bera. Elkarrekin lan egin sortzen da gure esfera. Mujer al mando. Emakumea agintean zaintzen duen gizonak. Aurkituko dituzu mila harri bidean. Kontu zibili, erortzen bazara, ni zure ondoan egongo naiz. Batzuek ahaztu egiten dute, eta epaitu egiten dute, etiketak jartzen dituzte, eta murruak jartzen dituzte. Aiskide ez zaude bakarrik, elkarrekin lan egiten dugu, eta ez zu ere ez zaude bakarrik, gizon, emakumea, langilea, taldean dago indarra, ez nik ja ez naiz beldur. Gaur badudalako kursalok guztia ni babesten nagoena. Bakoitzak bere ekarpena. Ekarlanean hasten da benetako garaipena. Ez dago estereotipo, ez da mugarik gizonak eta emakumeak denok gara parte. Eta errepikatzen da zure buruan, nire buruan, behin eta berriz betiko galdera. Behin eta berriz, behin eta berriz, behin eta berriz. Zertan lan egingo dut hemendik aurrera? Ojo, cuidado. Kontuz. Dituen lan horretan. Eskerrik asko! Eskerrik asko, placer bat. Eta egun potentea dakagu gaur, así que disfrutau eta ikusiko gea. Eskerrik asko! Hasi gara potente. Zurekin, euskal rap musikan erreferentziazko emakumea, ondo merezitako txaloa berarentzat. Eta oso egokia bere emanaldia izan ere emakumeak izango dira kongresu honetako protagonistetako bat. Beno, lehenik eta behin, eskerrik asko, hemen zareten guztioi, Eusko Jaurlaritzak antolatzen duen enpleguaren 8. Euskal Kongresu honetan parte hartzera hurbiltzeagatik. Plazera handia da niretzat berriro aurkezle lanetan aritzea. Espero dut aurreko kongresuetan bezala, interesgarria baita onuragarria izatea denontzat. Ongi etorri Eusko Jaurlaritzaren ekonomia lan eta enplegu sailak antolatzen duen Euskadiko enpleguaren 8. Kongresura. Enplegu politikei jardunbide egokien trukeari eta estrategia publikoen kontrasteari buruzko hausnarketarako erreferentzia gune bihurtu baita. Eskerrak eman nahi dizkizuegu, bertaratu zareten guztioi, bai eta kongresuaren online erretransmisioa jarratzen ari zareten hoi ere. Enplegu anitza izango dugu izpide. Hain zuzen, enplegu anitza gizarte aurreratu eta kohesionatu batean, kongresuaren goiburuak adierazten duenez. Enplegu anitza edota lan aniztasuna testuinguru eta jatorri desberdinetako talentua erakartzen datza. Edozein dela ere, haren sexu orientazioa, genero identitatea, adina, erlijio edo kultura praktikak edo desgaitasun fisikoak. Galdera da, zergatik?
Zergatik nahi du Eusko Jaurlaritzak gai honetaz hausnartzea enpleguaren aniztasunaz alegia? Horiengatik. Alde batetik, Eusko Jaurlaritzaren ibilbide horrian dagoelako, hots. 2030erako enpleguaren euskal estrategian. Estrategia horrek kalitatezko enplegu iraunkor eta inklusiboaren helburua ezartzen du. Berdintasuna zeharkako bektore gisa agertzen da estrategia osoan. El empleo de calidad comienza con la igualdad efectiva de oportunidades. Dago enplegu hori lortzeko eta garatzeko aukera berdintasun eraginkorra. Berdintasun hori ikuspegi zabal batetik ulertu behar da. Genero berdintasuna ez ezik, belaunaldien arteko berdintasuna, dibertsitate funtzionala, afektibo, sexuala eta kultura aniztasuna ere barne hartzen dituena 2030erako enpleguaren euskal estrategiak hori jasotzen du. Beraz, gizarte justiziaren elementu egongo litzateke. Eta bestetik, premiaren eta lehiakortasunaren osagaia dago. Porque necesitamos incorporar. Beharrezkoa baitzaigu jende gehiago txertatzea merkatuan. Euskadik aurrera egingo du lehiakortasunean bakarrik, eskura duen talentu guztia erabiltzen baldin badu. Berdintasuna bultzatuz, garapen ekonomiko eta sozialerako motor gisa. Horti dator biltzara hau enplegu lan indarraren etorkizuna baita, baina kontuz ez gaitezen esloganetan geratu. Aniztasunak ikusiko dugu baditu bere abantailak eta bere komplikazioak. Hauxe da, hausnartzeko eta eztabaidatzeko Eusko Jaurlaritzak proposatzen digun gaia. Baina betiko legez, gai interesgarri honetan murgildu aurretik, agintariei entzungo diegu orain. Eta Donostian gaudenez, Donostiako udaletik hasiko gara. Donostiako udaleko 2. alkate ordeak eta berdintasuna ekonomia eta tokiko enpleguko zinegotziak, Ane Oiarbidek hartuko du hitza orain. Oiarbide Andrea, nahi duzunean. Bueno, pogo baten ondoren, rap baten ondoren eta Bartolo Etxera bidali ondoren zaila izango da, hasiera ematea kongresu honi, baino saiatu egingo gea. Delegada de Gobierno, Vicelehendakari. Gobernuko ordezkaria, aldun nagusia eta hemen zaudeten agintari guztiak, egunon. Etorriak izan zaitezte Euskadiko Enplegu Kongresuaren 8. edizio honetara, enplegu politikei buruz hausnartzeko, jardunbide egokiak partekatzeko eta estrategia publikoak alderatzeko gunea izango den honetara. Gainera esan dezakegu une erabakigarri batean ospatzen dugula kongresu hau, izan ere abenduan 2 urte beteko dira Euskadiko enplegu legea onartu zenetik, enplegu sistema inklusiboagoa eta egungo erronketara egokitua egoteko helburuekin, erakundeen, enpresen eta gizarte eragileen arteko lankidetza indartuz eta laneratzeko zailtasun gehien dituzten kolektiboei arreta berezia eskainiz. Lege erabakigarria hortaz, inoiz baino pluralagoa eta anitzagoa den gizarte baterako. Y somos plenamente conscientes. Eta konturatzen gara, enplegu politiken bitartez, eskain ditzakegula inklusio bideak, eskubidietarako sarbidea eta baita ere parte hartze komunitarioa. Eta horri buruz hitz egingo dugu gaur. Enplegu anitza gizarte aurrerakoi eta kohesionatu bat lortzeko. Egia esan hemen Donostian enplegu datu osoanak ditugu. Apalenetako bat dugu Espainian. Eta zifra hau honek ez gaitu konformarazten. Behartzen gaitu zehatzagoak izaten, kirurgikoagoak izaten eta formulak planteatzen. Horrek erraztuko digu sarbidea lan merkatuan eta zailtasun gehienak dituzte nek enplegua lor dezaten eta baita ere kasu egiteko aniztasun horri. Alde batetik atzerritarrak Gipuzkoan gaur egun 30.000 pertsona ditugu atzerritik etorrita. Hau da, guztizkoaren 15,7 eta aukera bikaina da. Horrek ekarpen bizia egiten dio gure egitura soziala gaztetzeari.
haiek hemen egotea, biztanleria piramide eroso egokiago bat sortzen du, eta aurka egiten dio baita ere zahartzeari eta pentsioen ordaintzeari. Eta horrek uzten digu pixkana zuzentzen Donostiak dituen desoreka demografikoak. Baina baita ere, aniztasun funtzionala duten pertsonen integrazioa bilatzen dugu, enplegu zentru bereziak ezarriz eta baita ere klausula sozialak bisibilizatzeko haien gaitasunak. Zean ere, genero berdintasunean jartzen dugu. Arreta, geure hirian emakumeen 56% dago langabezian eta alde hori areagotu egiten da 35-55 urteko adin tartean, non arrakala 21 puntukoa den. Hortaz, lan asko daukagu aurretik egiteke. Y también tenemos que pensar... Eta gainera pentsatu behar dugu gure gazteengan, belaunaldi arteko berdintasunean bereiek dira etorkizuna, eta gaur egun 35 urtetik beherakoak dira langabetuen 24% gure hirian Donostian, baina aurrera egiten ari gara horretan. Azken urtean sinatu diren kontraturen 56a, 35 urtetik berako entzat izan zen. Udal, erakunde eta hiri gisa egindako zientzia eta berrikuntzaren aldeko apustu irmoa. Donostian, zientziaren eta berrikuntzaren sektoreak jokatzen duen papera enplegu mailan ukaezina da. Ezagutza zerbitzu intentsiboek hiriko enpleguaren 35% suposatzen dute, eta gainera ikerketa eta garapen jardueretako enpleguetan emakumeen ordezkaritza parekidea da. Gracias a una economía sólida y el esfuerzo interinstitucional, ahondamos en la consecución de... Gainera, enplegu horren bila gaude desberdintasunei aurka egingo dietena, baina baita ere prekaritateari aurre egingo dietena, eta baita ere kontziliazioa bultzatuko duena, eta baita ere soldata arrakala. Segurtatu behar dugu pertsona guztiek lan merkatuan sartu ahal izango dutela eta ekarpena egingo diotela bere lehiakortasunari eta enplegu legeak laguntzen digu aurrera egiten. Beraz horregatik eskerrak eman nahi dizkiot Mikel Torres, lehendakari orderari, politika hauek lideratu dituelako. Horrela lortuko ditugu lan giro berritzaileagoak dituzten languneak sortzaileagoak diodan bezala. Baina izenburuak dioen bezala biltzar honetan, gizarte aurreratuta kohesionatu lortuko dugu ekonomia sendo bati esker. Eskerrik asko, Ane Oiarbide. Jarraian, Gipuzkoako Foru Aldundiaren partetik, Eider Mendoza diputatu nagusia Andrea dugu gurekin. Berarekin utziko dizuet diputatu nagusia, mesedez. Bueno, egunon guztioi eta ongi etorri gaurko saio honetara. Egia esan aitortzen dizuet erakundeko ordezkari bezala oso zaila izaten dela lehenengo hitzak esatea. Hainbat eta hainbat ordezkari izaten gera eta zerbait ezberdina esatea benetan, zailtasun handikoa da, baina ni gaur ariketa bat egitera nijoa, pixkat desberdina eta ausartuko naiz egitea, goizeko 9:00 ematen duten ausardiagatik, bai. Ze diversitatea hitz egitera gatoz, aniztasuna hitz egitera gatoz, eta ez bakarrik enpleguak behar du izan anitza, ez bakarrik lurraldea da anitza, eta ez bakarrik gizartea da anitza, geure baitan oso anitza gara. Eta Labasuren adibidea erabiliko dut horretarako. Bai, berak esan duena da, berak arkeologa izan nahi zuela, eta gaur egun badala musikari, idazle, olerkari, beste gauza askoren artean seguru nago. Bueno, nik ere ariketa bera egin dut, eta esan dut, hala da, gure baitan oso diversoa gera, oso anitza gera. Ni neu gaztean itzala, oindala urte batzuk, erabat desberdin ezan gaur egun bizi dugun egoera, ez? Eta hor, ni gazten itzela, nik amets egiten nun ertzaina izatearekin, kontestu oso gogor batean, indarkeria kontestu batean, ni konpromisoan neukan herriarekin, eta, ni nire bidea ertzain bezala ikusten nuen, eta aldi berean ere, poltsa eta aterkien denda bat eukin nahi nuen. Oso gauza kontra esankorrak izan daitezke, ez? Oso gauza desberdinak, baina geuk ere gure baitan aniztasun handia daukagu. Euki dezakigu konpromisoa herriarekin eta aldi berean ere fantasiarako tarte bat. Eta gaur egun,
bueno, denbora pasata, izan naiz euskera eta frantseseko irakasle, izan naiz komertzial, legebiltzarkide, batzar nagusitako buru eta gaur egun diputatu nagusi, aurretik gobernantza diputatu izan ondoren. Eta etorkizunean, Labasu berak esatezun bezala, auskalo. Pentsatzen dut, nire buruari galdetzen diodanean zer nahi dezu izan handitan, edo handiago zarenean, pentsatzen dut zergatik ez, migranteen irakasle euskera klasek emanez adibidez, edo gaztelerazkoak, edo auskalo. Oraindik ere badaukagu amets egiteko tartea. Bueno, hori nire esperientziatik abiatuta esan nahi nuen. Alegia, danok daukagula dibertsitate handia eta danok beak esatezun bezala daukagula unean geure ekarpena egiteko aukera. Bai? Eta hori da balioan jarri behar deguna. Aukera hori bakoitza bere ekarpena egiteko eta bakoitza bere ekarpena eginez lurralde kohesionatu bat eraikitzeko gaitasuna daukagu elkarrekin. Denari bide emateko gai baldin bagera, bai? Borondate horiei guztiei. Hau esan da. Nik zuekin konpartitu nahi nuena zan hain justu balioen inguruko gogoeta bat. Gipuzkoako Foru Aldundiak baliatzen du aurtengo urtea, 1000 urte dira Gipuzkoa hitza lehenengo aldiz aipatu zena ospatzen dugula, baina guk ez dugu soilik ospakizun hori egin nahi dugu baliatu momentu hau balioen inguruan gogoeta bat egiteko. Alegia, orain dela 1000 urte Gipuzkoa bazen, zerbaitegatik zan, balio batzuk geneuzkalako, eta balio horiek iraun egin dute gaur arte. Eta balio horitako askok daukate zerikusia lanarekin. Eta da, lan ona, elkarrekin lan egitea, horiek dira oso balio nagusiak. Eraman gaituztenak gaur egun garena izatera. Ez da kasualidadea gaur egun anexioen bezala Gipuzkoan ditugun indikadoretan hain ondo kokatuak egotea orokorrean, bai? Naiz eta erronka euki. Ez da kasualidadea Gipuzkoan langabezia tasa 4,2koa baldin bada. Ez da kasualidadea ez da ere KPIa 2,9an egon arren soldaten igoera 4,2koa izatea. Ez da kasualidadea enpresen salmentak jakinda mundua nola dagoen 2,3 gora egitea. Ez da kasualidadea guztia. Balio horiei esker da besteak beste gaur egun daukagun egoera. Eta hortaz, etorkizunera begira ere, balio horietan indarra jarri beharra daukagu. Lan egin, lana ondo egin eta lana elkarrekin ondo egin. Horiek dira balio nagusiak. Baina baditugu aldi berean ere desafioak lanaren ikuspegitik. Hemen aipatzen zen bezala, aniztasun handia daukagu. Aniztasun handia zergatik? Besteak beste 25 eta 40 urte bitartekoen artean, 3tik 1 kanpoan jaioa da. Horrek berez aniztasun handia ekartzen du lan taldeetan. Hori gutxi balitz, aldi berean gure gizartea asko zahartzen ari da. Gure enpresetan jende asko dago adinean aurrera egiten ari dena. Eta horrek ere erronka bat suposatzen du. Eta 3. desafio bat ere bada berdintasunaren ikuspegikoa. Bai, emakumeen berdintasunaren ikuspegikoa. Alegia, enpresetan oraindik ere eta batipat sektore industrialetan emakumeen presentzia areagotu beharra daukagu. Eta batipat botere guneetan. Hor dago gabezia handi bat. Beraz, erronka handiak ditugu esparru horretan. Pero al mismo tiempo también tenemos oportunidades. Baina liberen aukerak ditugu ere eta aprobetxatu egin behar ditugu eta Aldunditik apustu handi bat egiten ari gara. Noski egungo industria mantentzeko, ehun produktiboa mantentzeko, baina baita ere etorkizunari begira apustuak egiteko lurralde gisa eta herri gisa. Hoiei esker, ekarpen mamitxo bat egingo ditugu industria arloan etorkizunean. Mugikortasun jasangarrien esate baterako, terapia aurreratuetan, arlo kuantikoan, eta baita ere enplegu inklusioan. Elkarrekin lanean estrategian, abia jarri duguna Aldunditik, baita ere Eusko Jaurlaritzarekin kolaborazioan, hain zuzen ere, erantzun egiten dio erronka horre hain zuzen ere enplegu inklusioari. Hau da, pertsona guztiek beren ekarpena egin ahal izan dezaten eta aukera arkitu dezaten beren lekua. Enplegua baita, Labasuk esan duen bezala, duintasun iturria baita eta nolabait aurrera eramateko norberaren bizi proiektu pertsonala. Horiek kontuan hartuta eta ditugun aukerak kontuan hartuta,
guk ere gure lurraldean ekarpen horrekin jarraitu beharra daukagu. Eta nik mezua zuekin partekatu nahi dudana, eta aldi berean ere eskaera, mesedez, elkarrekin izan gaitezen gai denontzako lekua bilatzen, gizarte bat benetan aurreratua badaukagu, baina etorkizunean nekez izango gera gizarte aurreratu bat baldin eta bazterrean hainbat lagun usten baldin badegu. Eta hortaz, orain arteko bideari eutsi behar diogu, alegia lanari, lana ondo egiteari, lana elkarrekin egiteari, gutako bakoitzak leku bat izan dezan etorkizunean. Izan dadila Gipuzkoako Foru Aldundian, izan dadila eskola batean, izan dadila tailer baten, denda baten, edo non, bai? Baina bakoitzak egin dezala bere ekarpena gizarte aurreratu batean eta babesa eskainiko dion gizarte eta komunitate batean. Mezu horrekin amaitu nahiko nuke, zeuei eskerrak emanez, sailburu jauna, gaurkoan antolatu duzuten jardunaldi honegatik. Eskerrik asko da nahi. Eskerrik asko, Eider Mendoza zure hitzengatik. El reto que nos ocupa de... Enplegu aniztasuna Europako erakundeekin partekatutako eta lerrokatutako erronka da. Horrela zioen diputatu nagusi Andreak Europako Enplegu Zerbitzu Publikoen sarea gaia lantzen ari da Inga Balna Nosienek, sareko lehendakari ordeak, biltzarraren helburuarekin bat egin nahi izan du honako mezu honen bidez. Jan Andreok, lankideok, ore handia da zuen gana jotzea Enpleguko Zerbitzu Publikoen Europako sareko presidente orde naizen aldetik, alderdi interesdunen bilera garrantzitsu honetan. Gure saria beti izan da elkarlanerako, berrikuntzarako eta elkartrukerako plataforma bat. Eta gaur, misio hau inoiz baino garrantzitsuagoa da. Une honetan, Europak 3 transizio sakon eta elkarri lotuak ditu aurrez aurre. Aldaketa demografikoa, eraldaketa ekologikoa eta iraultza digitala. Lehenik eta behin erronka demografikoa. Europako biztanleria zahartzen ari da. Eskulan eskasia gero eta handiagoa da eta eskumenen desdoikuntza gero eta nabarmenagoa da. Enplegu zerbitzua publikoak eraldaketa horren lehen lerroan daude. Posizio paregabean gaude pertsonei lan bizitza luzatzen laguntzeko. Emakumeen eta gizonen arteko aukera berdintasuna bermatzeko, migratzaileen integrazioa babesteko eta gaztei lan merkatuan benetako sarrera dinamikoa emateko. Bigarrenik, transizio ekologikoa. Neutraltasun klimatikoa lortzeak sektore osoak birmoldatuko ditu. Enplegu berde berriak sortzen ari diren bitartean, beste batzuk desagertu egingo dira. Enplegu zerbitzu publikoek aurrera hartu behar diete aldaketa horiei. Langileei birziklatzen eta beren gaitasunak hobetzen lagundu behar diete. Eta enplegatzaileak gidatu behar dituzte energia, garraioa edo eraikuntza bezalako sektoretako transizioen bidez. Gure zerbitzuek bidezko transizio hori babestu behar dute. Eskualde, langile eta talde zaurgarri bakar bat ere atzean geratuko ez dela bermatuz. Eta azkenik, baina ez garrantzi gutxiagokoa, transizio digitala. Digitalizazioa pertsonek lan egiteko, ikasteko eta lana bilatzeko duten moduan aldatzen ari da. Guretzat, enplegu zerbitzu publikoentzat, horrek bi gauza esan nahi ditu. Gure zerbitzu propiak ere aldatzea, eskuragarriagoak izan daitezen, datuetan oinarritu daitezen eta bezeroaren gana bideratuta egon daitezen eta aldi berean herritarrak prestatzea etorkizuneko lan merkatuan eskatuko diren gaitasun digitalerako. Tresna digitalak, adimen artifizialak barne, eskaintzaren eta eskariaren arteko egokitzapena indartu, aurrikuspenak hobetu eta laguntza pertsonalizatu dezakete, baina gizakia ardatz duten balioek gidatu behar dute beti. Transizio horietan guztietan, enplegu zerbitzu publikoen zergina eta pertsonen eta aukeren enplegatzaileen eta talentuaren arteko zubi gisa jardutea gaurko erronken eta biharko irtenbideen artean. Eta ezin dugu hala ere hau bakarrik egin.
Gure indarra gizarte solaskidekin, udalerriekin, hezkuntza eta prestakuntza hornitzaileekin eta gizarte zibilarekin lankidetzan aritzea datza. Elkarrekin zerbitzu hartzaileak inklusiboak eta jasangarriak diseinatu ditzakegu. Azkenik azpimarratu nahi dizuet, enplegu zerbitzu publikoen Europako sarea ez dela soilik aldaketara egokitzeaz arduratzen. Forma emateaz arduratzen da. Parekoen arteko ikaskuntzaren, baterako proiektuen eta datu empirikoetan oinarritutako politiken bidez, Europak transizio horiek kudeatzeko duen moduan eragiteko beharrezkoak diren tresnak ditugu. Gure ahots kolektiboa indartsua da eta gure erantzukizun partekatua argia da. Mila esker, interesez itxaroten ditut gure eztabaidak. Aprovecho la intervención para recordarle... Gogorarazi nahi dizuet, lehen hitzaldia ingelesez izango dela. Beraz, argailuak behar badituzue, hauxe da momentua. Euskeraz, zein gaztelaniaz entzuteko. Ingelesa kontrolatzen ez baduzue, behintzat. Agur sorta hau, biltzarra antolatzeko ardura duen lehendakari orde eta ekonomia lan eta enplegu sailburuarekin itxiko dugu. Mikel Torres lehendakari ordeari adierazpen bat iruditzen zaidana oso ondo zehazten duela gaur eskuartean dugun gaiaren tamaina edo garrantzia. Euskadin talentua, esperientzia eta gogoa duten pertsonak ditugu, baina batzuetan hainbat arrazoirengatik lan merkatutik kanpo daude. 50 urtetik gorako pertsonak, migratzaileak, etendako ibilbideak dituzten emakumeak, ekoizpen sarean erabat txertatu behar ditugu. Mikel Torresek azalduko digu jarraian ze asmo duen eta zertan dagoen Eusko Jaurlaritza gaur aztertuko dugun lan aniztasunaren esparruan. Lehendakari orde jauna, mesedez, zurea da hitza. Bueno, pues egunon guztioi, atsegin handiz egin nahi dizuet ongi etorria Eusko Jaurlaritzan izenean, Euskadiko 8. enplegu kongresu honetara. Dagoeneko finkatu da topaketa hau gogoetarako esperientziak partekatzeko eta guztion. Artean, etorkizunari ambizioz, justiziaz eta gizatasunez begiratuko dion, enplegu eredu bat eraikitzeko erreferentzia gune gisa. Decía que es un placer el poderles dar la bienvenida. Bai, aukera paregabea da, zuei agur egiteko, 8. kongresu honetara ongietorria emateko. Eskerrik asko Aneri Eiderri, zuen ongietorriagatik, beti hemen egotea, Marisoli ere bai, gobernuko delegatuari, eta, bueno, berak beti egiten du ekarpen bat baita ere, beste jende askore ikusi dut, alderdi politikoak, elkarteak, guztioi egunon. Esan bezala, erreferentzia gune bihurtu da kongresu hau, eta guztion artean enplegu eredu bat eraiki nahi dugu, etorkizuna begirakoa, ambizio politikoa izango duena, justizia sozialare bat duena, eta gizatasuna. Gaur deitzen gaituen leloak, askotariko enplegua gizarte oparo eta kohesionatu batean ondo islatzen du, ekonomia lan eta enplegu sailean lantzen dugun espiritua. Izan ere, uste dugu, irmoki, uste ere, aniztasuna ez dela kudeatu beharreko salbuespen bat, txertatu beharreko aberastasun bat baizik, talentu, berrikuntza eta gizarte kohesio iturri bat. Euskadik aurrera egin ahal izango du baldin eta eskura dugun talentu guztia aprobetxatzeko gai bagara. Berdintasuna eta aniztasuna sustatuz, garapen ekonomiko eta sozialerako motor gisa. Eta hori da, gure 2030 enpleguaren euskal estrategiaren oinarria duela gutxi eguneratu genuena.
Kalitatezko enplegua benetako aukera berdintasuna bermatzetik hasten da, eta berdintasun hori zentzuri zabalenean ulertu behar da, generokoa, afektibo-sexuala, kulturala, belaunaldi artekoa eta funtzionala. Baztertzen duen gizarte bat pobretu egiten delako, eta integratzen duen gizarte batek aurrera egingo duelako. Kongresu hau, gainera, Euskadiko enplegu politiketarako une benetan historiko batean dator. Laster formalizatuko da langabeziatiko ordaindutakoaren araberako prestazioen eta langabezia sustidioen transferentzia Eusko Jaurlaritzari. Transferentzia honekin enplegu politiken zirkuloa ixten dugu. Aktiboak eta pasiboak, hemendik aurrera ikuspegi berdinarekin, zerbitzu publiko berdinarekin, estrategia berdinarekin integratuko direnak. Duela hamarkada bat baino gehiago, 2011an enplegu politika aktiboa gure gain hartu genituen. Zenbaitek pentsatuko dute denbora asko pasatu dutela, baina ez da inbesterako. 2023an bizitzeko gutxieneko diru-sarreraren kudeaketa txertatu genuen. Diru-sarrerak bermatzeko errenta osatzera etorri zena. Eta orain langabeziagatiko prestazio eta sosperekin sistema osatzen dugu. Horri esker, pertsonei erantzun integrala eskaini ahal izango diegu, laguntza eta prestakuntzatik hasi eta zailtasun uneetan babes ekonomikora iritsi arte. Izan ere, enplegua ez da kontratua, bakarrik kontratu soil bat. Duintasunerako, autonomiarako eta gizarte kohesiorako tresna bat ere bada. Eta badakizue momentu honetan kotizazioak milioitik gora kokatu direla. Baina esan bezala, tresna bat da enplegua, duintasunerako, autonomiarako eta gizarte kohesiorako tresna bat. Transferentzia honekin beste urrats bat eman dugu Euskal Enplegu Zerbitzu Publiko moderno, inklusibo eta erainkor baten eraikuntzan. Pertsona guztiei leku egingo dien zerbitzua. Eta bereziki lan merkatuan sartzeko oztopo gehien aurkitzen dituztenei. Pertsona ezinduak, zaharrenak, bigarren aukera baten bila dabiltzanak, edo hemen etorkizuna eraikitzeko itxaropenarekin beste leku batzuetatik heldu direnak. Gizarte babesaren eta lan aktibazioaren, segurtasunaren eta aukeraren arteko topagune izango da lanbide. Izan ere, hori da kontua, laguntzea, pertsonengan sinestea eta aurrera egiteko bideak eskaintzea. Estigmatizatu gabe, gainera lanbidera torren hori ahalduntzea baizik. Kongresu honek, hain zuzen ere, enpleguari begirada zabal horrekin begiratzera gonbidatzen gaitu. Jardunaldian zehar, ahots adituak entzungo ditugu, aniztasunak enpresen lehiakortasuna nola bultzatzen duen, berrikuntza teknologikoak ingurune inklusiboak nola bultza ditzakeen, edo oraindik lan merkatuan jarraitzen duten genero eta adin estereotipoak nola hauz ditzakegun aztertzeko. Beste eredu bat posible dela erakusten ari diren enpresa, entitate eta administrazioen esperientzia errealak ere ezagutuko ditugu, aniztasunak zatitu beharrean biderkatu egiten duen eredu bat. Horregatik, nabarmendu nahi nuke enpleguaren aldeko itun soziala Eusko Jaurlaritzak bultzatu duena, eragile ekonomiko, sozial, instituzional eta hirugarren sektoreko eragile baino gehiagorekin batera. Ituna funtsezko tresna da Euskadi oparoago, inklusiboago eta lan merkatu justu eta bidezkoago baterantz aurre egiteko. Amaitzeko hausnarketa bat egin nahi dut, eta espero duzuek ere partekatzea. Lan mundua asko aldatzen ari da, inoiz baino azkarrago. Transizio digitala, energetikoa eta demografikoa dauzkagu hor. Desafio erronka horiek ekarriko digu enpleguaren inguruko ikuspegi jakin bat. Kalitatea, lanaren kalitatea oso garrantzitsua da, eta gero eta gehiago izango du garrantzitsua. Eskubideak eduki behar dira, egonkortasuna eta bizitza oso bat izateko aukerak. Horregatikan, enplegua eta eskubideak elkarren ondotik dijoaz, esplotazioa kanpoan uzteko. Beraz, kongresu honekin aniztasunari bide eman nahi diogu, eta ez erronka moduan, baizik eta bultzako gaituen zerbaiten moduan ikusita. Oparoago eta humanoago izan dugu Euskal Herria.
8. enplegu kongresua. Eskerrik asko.